Foko bat. Beste foko bat. Zanean, urtetako lana. Alegine, belaunaldiz belaunaldi pasatako jakintzie zue irakusten. Emanaldi hontan nire karta honena jokatzen. Ai, ea ondo ertetzean prestauta daketena. Ja imaginau leiket, aurkezli ezena joaiotzen. Bere txapel, traje eta hor txorrotxakin. Ongi etorri, oiden zirkoa! Eta bat batea, publiko esartzea. Ta zu, han! Ta zu! Ta zure bai, Manoli, ze moruz kataratak! Tani, han, osagaien ekilibrista, gatzan domatzaile, eskutrapun akrobata. Lotxauta azieran, ta azkenien, zuen txaluen berotasuneki. Bertxozalien bek, kulturetan San Agustin, kuarrigistan sozidade eta iraultzailien kuba, niretzat berriz, dudeipe, gaztetxeko zirkua. Come dead down deep into the bed bones land. And dragons and bones be us on death row square.